Beste gai batera etorrita Gipuzkoan 3 adintxikiko bizi dira Foru Aldundiaren etxe edo egoitzatan. Atzerretik etorritakoa dira batzuk eta gero eta gehiago lurraldean bertan jaiotakoak besteak. Jarrera eta konsumo arazoa dituzte etxean bizitako egoerengatik eta horiei aurre egiteko egunotan Anode programan hartzen ari dira parte hartzen ari da talde bat. Aiako baserri batean bizi dira animaliekin terapia eginez. Dani, Olaia, Claudia, Danel eta Reda ostiralean iritsi ziren Aiako orortegi baserrira. 10 egun pasako dituzte hemen. Egun batzuetarako atzean utzi dituzte bizileku dituzten Foru Aldundiaren pisu eta egoitzak. Han podido sufrir algún tipo de maltrato, abuso o negligencia. Tratu txarrak eta gehiegikeriak jasan dituzte familia artean eta horrek arazoak sortu dizkie. Porque estos chicos y estas chicas muchas veces vienen con el no puedo grabado, ¿no? Ia danok daukote kontsumo arazoak, ikasketa arazoak bebai. Arazo horiei aurre egiten saiatzen dira hemen, aurre iritzietatik urruti. Jendea pentsatzen du garela modu batekoak egoteagatik zentrotan eta ez gara horrela. Gaiztoak edo ez dakit gauza txarrak egiten ditugula eta batzuetan ikusi behar da historia osoa. Zergatik egiten dugu eta ez zer egiten dugu. Eguna baserriko lanak eta terapia egiten ematen dute, bakarkakoak eta taldekoak animalietan oinarrituta batez ere. Animaliekin sortzen den erlazioa oso organikoa da. Aurreiritziak ez dira existitzen, orduan beraentzako oso erreza izaten da bere sentimenduak eta bere emozioak islatzeko eta adierazteko. Baserrikoekin duten harremana ere aberasgarria da beraientzat. Oso ondo. Ez dago inongo arazo egeugi, da lan pixka dera inazte jau da guztua. Esperientzia guztientzat ona da. Es bueno, poco a poco, pues voy confiando en la gente y así. Fiar más en la gente, conocernos a nosotros mismos. Egonaldiak dituzten arazoei aurre egiteko indarra ematen diela uste dute gazteek.